Arratsaldeon guztioi, Donostian gara, demoraldi honetan hirugarren bisitaldia dugu. Gipuzkoako hiriburura ekaineko biak benetan mamitsuak izan ziren, goraberatsuak, itsaso nahasiarekin, olatuak, haizea, eta gaur ere bai, gaur beste horren beste. Orduan Euskadi eta Espainiako txapelketak eskaini genizkizuen, gaur ligako estropada, Euskotren Liga lehenengoz, eta gero Euskolabel Ligako norgehiagokak izango ditugu, eta esan bezala, itsasoa ez dago txantxetarako, haizea ere badugu. Ibon, Gaztañazpi jauna, arratsaldeon. Baita zure, Mikel. Gaurkoa ere, ez da izango ez txantxetakoa gure kirolarientza. Ez da gutxi, aurten loteria igual jokatu beharko dugu, Askotan, zenbait urtetan, abuztura arte zai egon behar izaten dugu, horrelako estropada motak ikusteko, eta aurten, laugarren, bosgarren astegura dugu, eta hirugarrena. Bueno, non eta Donostian gainera, ipar-mendebaldeko giroarekin, eta abar, eta, bueno, ea zer ikusten dugun, bi favorito argi baditugu, Euskotren Ligan, esan gabe Arraun Lagunak, Urdaibai berriz, zeran, Euskolabel Ligan, eta nik iruditzen zait, gaur, guk estropadaz gozatzeko ez dugu askorik behar, urrengo astean Bilbon ere gozatuko dugu, baina gaur, izango duela gaurko estropadak, beste ikusgarritasunaren balio erantzi hori, gaur lantzak eta prankak zuri-zuri ikusiko ditugula. Ea gero, abuztuaren amaieran eta irailean Donostiako bandera joko handela, orduan ere horrelako zerbait izaten dugu, behar bada orain dana aurreratuta etorri zaigu, eta gero barealdia. Olio putu da igual, orduan, bueno. Ederki, ea zer dioen Eritz Hernandez lankideak uretan da bera, gero protagonisten hitzak zuen ganatuko ditu, eta berak bere larruan sentitua izango du jadanik itsasoaren mugimendu hori. Arratsaldeon Eritz, aurrera! Arratsaldeon Bikote, arratsaldeon guztioi, ez hemen olio putzurik ez dugu, hemen metro terdi, 2 metro inguruko olatuak ditugu, eta egia esan, naiz eta pixkatxoa sufritzen dugun gustatzen zaigu. Azkenean heldu dira traineru ligarik onenak Euskal Herrira, Galizian 2 jardunaldi jokatu eta gero hirugarren hau hemen Donostian, eta gogoa genuen aipatu bezala hemen Donostiko badiak beti eskaintzen baitigu zerbait. Hasi aurretik urduritasuna zen padokean, kalen zozketa dela eta ez dela lehen kale hori hasiera baten txarrena dena inok ez zuen nahi, eta esan beharra dago, Arraun Lagunaki tokatu zaiola Euskotren Ligan adibidez, beraz ikusiko dugu txapeldunak Etxaberen eskaik nola arraun egiten duten lehen kale horretatik. Gainontzean hauetxek iritziak urduritasunak eta iritziak esan bezala, arraunlarien partetik kalen inguruan eta gaurko estropadaren inguruan. Lehenengo kalia inorrek ez du nahi ez, baina antzeko itxasuakin da Espainiko txapelketa jokatu genuen lehenengo kaletikan, eta, egia zen, estropa txukuna ingenun kale hortatikan, hasi que, gaur sorte pixkadak agun eta beste kalen bat tokatzen digun. Ordu, punta neotia da helburua ez, bino hankak lurrian beti. Dagoela nahiko nahaztua, hori, kale unotikan pizkat saia izango da, rebote askorekin, baina, ondikan ez dakigu ze kaletikan joango garen, bazpare preparatu dugu trainerua edozein estenatorako, eta listo. Mentalizatuta estropa gorra joango gala, kondizioak eta ikusita, pixkat kale zozketan zain gaude, lasaixo ateratzeko kalean arabera, baina, garbi dauna da, arraunin beharko dala gaur. Eguk goizan aparka dugu eta ikusi dugu hor, olatu hainbeste ez dago, baina haize handizea dago, ez Euskal Herriko txapelketan beste, baina antzeko egoera baten ibiliko aila emoten dago. Nik aukeratzen hasita bintzat hartuko nuke, bai laua o irua, bai. Igual pixka, korrientagatik handa, igual, bere eragina eukitzia deka, baina normalen bintzat, hasi erraten guztu hartuko nuke. Saiatu behar dugu, gehonen lanak ondo iten, igual alde batea usten pixkat beraien maila, eta saiatu gaur bezalako estropa eremu baten eta gaur bezalako baldintzetan alik eta etekinik honen ateratzen gure rendimendua, eta horrekin ja guztuak gatuko ginake. Gure protagonisten hitzak, begira, itxasoa, begira hor Santa Clara uartearen inguruak, hemen itsasoa eta ausarte batzuk ere bai hor, belauntziarekin eta... Belauntziarekin, belik ez, atera ezin zergatikan oialak, haize handi handizea dago, ez Euskal Herriko txapelketan beste, baina... itsasoa ikuspegi zabala hau, berehala izango dugu, hemen Euskotren Ligako 16. edizio honetan 3. jardunaldia, eta dira batean, Gaztañazpi jauna, goazen itsasoari buruz, eta dato sorta
Eman aurretik, hemen nola den sailkapena Arraun Lagunakek 16 puntu ditu, 2 jokatu eta 2 irabazita, Tolosaldeak 13, Oriok 13, gero Donostiarra 10ekin, atzetik, Hondarribia, Ibaika, Kabo eta Tiran. Eta orain bai, itsasoaren baldintzak eta batimetriak Ibon Gaztañazpi aurrera. Bai, Mikel, alaxe da, ara, urak noiz hartuko duen bulta. 6 gutxiagotan, bostak eta 52 minutuan, eta ordutik aurrera, iruditzen zait, korronteak zer hartuko duela. Indarra hartuko duela, eta batez ere gizonezkoen 2. eta 3. txandan hariko diren ontzien kaltetan izango dela, horra, noiz izango den itxas bera bello, gauerdian izango da, eta koefizientea ere, argi, ez dira urbiziak, marea biziak 80ko koefizientetik gora. Gaina altua da. Bai, tiroa izango duena. Mareari dagokionez, horixe. 3. txanda, horra. Dagoeneko ura, ordu terdi pera emana, dagoenean. Eta hau berriz, estropadaren mua, horra, kontxa irailekoa ez, lau luze, iruziaboga, 9 metro terdi, hor, irteran, eta hau bai, 5 metro terdi, 0 kalean, 16 metro, 2. eta 3. kalean, kanala hortik doa, bantxa gainean, gaur itxas gora inguruan izango da, baina 4. kale horretan, olatuak arrotuko dira, 2 metrotik gora, niri iruditzen zait aldiarekin, baietz. Puntu kritikoa. Bai, nabarmen. Ondoko itxasoa begira nola sartzen den, 4. lehenbizikora, haizea ere bai, bataz besteko altuera, metro terdi. Hor, kanpo samarrean, kanpoko balizetan, metrotik gora, baina begira. Hor, bantxa inguruan eta bar, hor, koska handiak. Sortuko dira, Mikel, 4. kaletik, lehenbizikora, bezala. Badian, metroko olatuak txikiagoak bai, baina ez horregatik, hartzeko modukoak ez dira, izango ez direnak, Ongi zukutu daitezken olatuak badia barruan. Eta ziaboga egin da irtetzerakoan ere, gora bera. Hemen lehen kaletik. Hemen eskapurik ez du. Hau bestea garrantzitsua. Ipar mendebaldeko haizea. Ez da aldatuko arratsalde osoan norabidez. Urak buelta hartzen duenean, igo daiteke, behar bada leuntzera egingo du, hor, une kritikoa hori izango da. 25-30 kilometro orduko rafagak fuerteenak edo hortik. Atera kontuak. Eta honegatik guztiagatik zailtasuna postekoa. Atera kontuak, pasaden urtean, behin bakarrik izan genuen, uda osoan, 4 gorako zailtasuna. Getarian, 7, 8, gaur, 5. Hala, eta guztiz ere begira, begira baia, begira zenbat ontzi, benga, zaleak hemen animatuta, lehiari begira, gogoa badago, eta estropada handiak ikusten ditugun. Bai orain Euskotren Ligako 2 txandauetan, eta bai gero jokatuko diren Euskola Beligako beste 3 txandetan. Lehenengoz, kale sosketarekin keskatuta eta ikusi ditugu aurrez grabatutako elkarrizketa horietan protagonistak, emakumeen lehenengo txandak, hautsa ekarri digu lehen kaletik, Hondarribia, 2. Tiran, 3. Ibaika eta 4. Kabo. Eta gero, 4 indartsuenen artean ohorezko txandan, lehen kaletik Arraun, 2. Donostiarra, 3. Tolosaldea, 4. Orio. Eta hemen Hondarribiaren eskifaia, bitxikeri bat besterik ez da, baina datu bada. Lehenengoak izan dira, berotzera irtetzerako garaian, Ibon. Berotzera irtetzerako pentsatzen dute bazekitela, ze kaletan kezka handia izango dute kale horretatik, lehenbizikotik joan berdutelako, ea gaur Hondarribiak zer erakusten duen. Pasaden astean Galizian, txanda bat Ibaikak irabazi zuen, larun bateko berriz Hondarribiak. Hemen eskifaiak ikusten ari gara, eta irudietan tirangoak. Tiran joan zen urteko maila pixka bat hobeituta badugu bai, baina eta guztiz ere entenatzailea ez dago guztiz konforme, eta aldaketak egiten ari da bila eta bila, Ibon. Hori da, pasaden astean larun batetik igandera egin zituen, eta pasaden astetik gaur larun bata bitartean ere asko egin ditu David Zerodio prestatzaileak. Hemen Ibaikak baditu 4 arraunlari Mediterraneo aldetik ekarritakoak, eta txantxagiroan errespetua handiz itsasoa ikusi dute, eta heldu direnean antxen hitzen inguruan, eta Jesus Maria, nun sartu gara, zer izango dau, baina oso jarrera onarekin etorri omen dira, eta gogotsu gainera. Eta ikasteko gogoz, eta ikasteko eta zailtzeko, hau baino zera hobeak, 3 hobea ez dut izango. Cabo da Cruz baita ere. Amutxaztegi gaur horixe, aldaketa, aipagarriena, eta Kabon, nolabait ere ezurdura, bizkarrezurra mantendu egin du, Eugenio Pena prestatzaileak, Marta Corral sartu, 3. tostan, 5. tosta estriborrean, Ainhoa Patiño eta Ainhoa Sánchez mugitu du tostaz.
Bueno, eta gure erredaziotik Inigo Aiztara lankidea bota dizkigu datoa jadanik ze goraberak izan diren gaur Kamargon, Kantabrian, Eteligan, Astillerok garaipena 8 puntu, gero Zarautzek 7, Zumaia 6 punturekin 3. Orain artekoak garaipena zituen, baina hala eta guztiz ere hor goian errentarekin dago, gero Kaiku, San Juan, Hernani, Ondarroa eta Deustu azken tokian. Eta erabili behar izan duten demora, 10:41, baina hango uren egoerak ez du zerikusirik hemengoekin. Leunak. Aeroportuaren atzekaldean dago kluba eta baita arean estropada eremua, eta hemen Donostian dugun honekin zerikusirik ez. Bueno, prestatzen ari dira, jadanik Hondarribia eta Kabo iruditzen zaite pronto direla, eta arazo gehiago 3. kaletik arituko den Ibaikak une honetan. Esango nuke, Mikel, onde esta ekipa. Ama ordu laurden 20 minutuan argitzera egin ote duen giroak. Gire uste zaindu beharrekoa, marea aldaketarekin izango du. Halaxe izango. Zeirak laurden gutxi, zeirak bitarte horretan. Baina arratsaldea ilunagoa eta urak nahasiagoak ere izan ditugu. Balkandiarekin tiran, Estainarekin, Erralaitzarekin bakarrik zera. Hondarribia, Balkandia Ibaikak ere. Epaileen agindutara hortxe kokatuta. Baina eraman egin du. Bai, irretek iraman egin du. Ibaikak ez du estatxa hartu. Orain komeni beti dioguna. Pranka, aizeari eta itxasoari ematea. Hondarribiari den moduan, begira Hondarribi. Nolari den. Garmendiak. Estrigorra egin du die. Kabore ongi dago. Osgarren kalera enfilatuta. Maniobra egin beharra du Ibaikak. Eta itxasoa ez dago. Erraztasun handiak emateko. Zia bitin bat. Komeni palizaren. Paliza estrigorretik ustea, sartzen. Bitartean Hondarribia prest da lehen kaletik, bigarrenetik tiran ere bai, eta 4. Cabo da Cruz. Baina tiranek iruditzen zait askatu egingo duela, Usten dio. Bai, momentuz bai. Irene del Rio da, tirangoen patroia. Ea oraingo honetan ba. Gire ustez orain ongi Hondarribia dago, enfilazioa bat. Bai. Txastatxa. Hakekoa lagunduta. Eta hor da, Magi Erretegi. Eta ematen du, lau traineruak lanari ekiteko pronto ditugun. Lehen bota dezala, txanda epaileak. Non bait, ez da? Bandera txuria goian da, Erne! Bai! Gira batean, kolore aldatu eta hasi da Jaun Andreok Eusko Trenligari dagokion 3. jardunaldia. Gira goiti nola ikusi dugu, Hondarribia zenen garbi, 2. kalearen bila, argi eta garbi. Aitzea, lehenengo datua, 19-20 kilometro orduko. Mikel, bestea, une honetan lehenbiziko bikaleek ez dute babesik, 4. apai. Aita, Baskar asko hartu du errenta, 2 segundo Cabo da Cruzen. Errespeto osoarekin kalearen asko, eta hemen begira. Branka sartu ezinik, alegia, gora eta bera begira. Bai, eta miren Garmendia, atzera begira, epaileari begira, esan hau ez alda Urbinegi, ez aldut beste ontzia Urbinegi. Baina bere kaletik kanpo Hondarribia dago, Bai, baina begira. Hor Hondarribiari 2 olatu etorri zaizkio. Ari da, pixkat estriborrera jodu Hondarribia. Eta Kabok errenta handia hartu du. Tirani 4 segundo, Hondarribiari 7, Ibaikari 8. Hasi besterik ez da egin lehia, minutu batean, Ibon. Ez dakit argiago ikusi daitekeen, minutu honetan ikusi duguna baino argiago, gaur zergatik den lehenbizikoa txarra izan daiteken kalik txarrena, eta 4. Batetik, 4. kaleak babesa duelako, eta lehenbizikoak haizearen babesik ez, eta gaina zanbuluka eta zanbuluka eta zanbuluka. Orain, behin uartetik pasa eta gero, baina behintzat azpimarratu behar da, Cabo da Cruzen hasiera egoki hori. Horatu aurten Eugenio Pena, Geno Pena dutela, prestatzaile.
Estírate atrás y espera espalda. Kaleek beti dute eragina, zenbait egunetan gehiago. Ibaika oso atzeratuta, 11 segunduko atzerapena, handia da. Gogora dezagun zelkapena nola dagoen, ontzi hauen artean. 5. tokian da Hondarribia 7 punturekin, Ibaikak 6, Kabok 5 eta Tiranek 2. Joel Mikel, kaleek beti dutela eragina, baina zenbait egunetan baldintzen zera hori markatuago izaten da. Gaur argi eta garbi. Kabora errenta aprobetxatzen. Horren palizara horbildu ala. 6 segundo. Entzio kalea garbiago da. Handikan metro asko falta dira, 880 bat. 2 minutu terdiko lanean, Kabok 10 segunduko tartea zabaldu. Ibaikak ere reakzio bat behar du. Eta mairu palada Hondarribia. Miren, Garmendia zen azpitik, bagoaz pila gu Hondarribi garela. Ibaika eraman egin du. Zeharo eraman du. Mati Irretegi, estribor aldera. Bigarren kalera, hor duzue. Lauki horretan garbi, nondi nora joan du. Ataka! Ataka! Guadalupekoa. Batea! Era eta erritmoa ondo gobernatuz. 32 palada. Gehiago ezin da. Akune honetan, Mikel, olatua hor batetik ondoko itxasoa dago, baina ize olatua ere bai. Bazter guztietatik sartzen. Bazter guztietatik. Ibaika segundu mordoska galtzen ari da. 23 segunduko atzerapena. Eta Kabon errenta hortxe da, 10 segundu. Bentxe Kabo, 33 paladan, pentsa. Blokean eta batera eta luz egin ezkero nahikoa. Tiran entzat ere, egun hau aproposa izan daiteke, orain artean azken postuan ibili izan dira, eta ikusirik Ibaikak hasieratik galdutako segundu sorta hori, eta ontzia zuzen eramateko eta duten zailtasun handi hori, ea ba orain. Mikel, Ibaika, suabe izan da, oso ahul, minutu erdi galduta, 3. kale horretatik. Baina baita ere azpimarratu behar da, esan duguna, heldu berria diren kirolari horiek, nahiz eta arraulari onak izan Mediterraneo aldean eta hemengo itxaso honetara egokitzea beste kontu nolabait exigenteagoa da, eta bi entrenamentu egin da hori ez da ikasten dugu. Baldintza hauetan sekula ibili gabe, asko ibili behar da, gutxi sufritzeko asko ibili behar da. Zorbestea, ziaboga, baldintza hauetan hartzen, eragozpenak ikeragarriak izango dituzte. Egon kortu egin da orain Kabo eta Hondarribiaren arteko zulo hori, 10-11 segunduren bueltan. Minutu erditik gora galduta Ibaika. Lehenengo dutzean orain. Irene del Rio, kanporazko indarrean, bultzakako indarrean. Remame ahora. Eta azpimarratu behar da ia joan zen urteko eskipaia duela Tiranek. Horrek esan nahi du progresio batean badela kuadrilla hau. Joan zen urtean araudiak babesten zituen eta mailari eutsi zioten. Aurten ez da hori gertatuko, gogoratu azkenengoa zuzenean jetxiko dela eta 7. amaitzen duenak playoffa jokatu beharko duela, bai Galiziako ligatik eta baita ere ETE ligatik ate joka agertuko diren elkarteekin. Arrastro! Begira aurrak. Arrastro! Bukatu parada! Dieta danba. Hori, atenta zelatua! Begira olatua! Aguanta, Horrein beste bat. Horrako zambulu aldiek eratzen dute. Ontzia. Hori! Ekipo! Hori patroia bakarri ikusten du, zer datorren, da komeni. Bai, baina hobe guztiek ez ikustea. Ikusi ezkero bakarren bat bildurtu igual. Sentitzen da, naiz eta pizkarka joan, patroiari begiratu eta arpegi aldatzen zaionean, haiene, zer datorren men. Dale, campeona! Sígale! Eunda 40 metro eta 13 segundoko errenta. Bada errenta, Kabok orain arte lortu duena.
Aizea egonkor, Luze! Oraindik ez du ikusi treniruetan urzipristinik eta sartzen. Ahí va, que no caiga. Sujetar bien de proa. Sujetar atakian. Horretzen duena, aurrea alden neurrian, aurrea gogortu behar da. Aurrea gora eta berazten bada, gainerako arraunlariek ezin baitute arraunean egin. Baliza gainean dute galiziarrek, Zazpi minutu gora. Hortxe dira, Oso zabal. bai. Ez baita erresa. Zabal ere. Segundo eder batzu. Burutik jotzera, bai. Segundo eder batzu joan dira. Baina azkar Zazpi tiratu, eta 25. Oso azkar ere. Kaborentzat. ¡Ah! ¡Saca el estribor! Zen ondarribia. Heldu dio, heldu dio. Itxia, itxia! Malau Bai, gehiago, bai. zazpi eta 29. Hiru bost! Itxiagoa bai ondarribiak, gero giratzen lanak, begira zera gozpen tiranen. Tiran, Hiru, bai! zabaletik eta ezin bukatu. Bost! Equipo, 10 remada! Bat! Zazpi eta 53, baina hori gurutzatuta zeudenean. Muy nivel! Gero beste segundo eder batzuk ere galdu dituzte. Bosti nivel! Baikarekin harrituta nago. Hemen Ibaika. Tira! Tira! Aurrekalariak Todas las olas, equipo, batea! espaldian ez du egin. Ez. Hartu ere ez arra. Ez. Ah, nivel! 53 segundo gehiago, 8 eta 18 Ibaikarentzat. 8 eta 18. Denborarik onena Kabok eta orain bigarren luzean poparian mantendu egiten du Kabok Hondarribiaren aurretik duen errentatxo hori 12-13 segundo. Eta esate baterako pasaden igandean buen ez bezala, gaur 12-13 segundo ez dut izango ez erreztenik, baina errekuperagarriak luze bakar batean, bai. Nahikoa treniru bate golatu hartzeak eta besteak ez hartzea. Hor Kabo bira, zuzendu ezinik. Eta 100 metro falta dira oraindik, helmugako balizetara iristeko. Estamos recortando a Ahí va. Nola atera, barrurantze poparean, nola atera duen branka. Hain dago segina. 3 segundu jandizkio, Ama Guadalupekoa. Bien artean dago, txanda honetako lehia. Begira, 7 segundura hurbildu dira berdean. Askoz ere azkarrago dator Ama Guadalupeko. Bai. Arraunean segida gehiagorekin, aurrea garbiago. Eta beste tatu hau, Hirugarren doan Tiranek Ibaikari minutu erdi bat. Kabo laugarren kalera, Hondarribia hirugarrenera. Ba, hau erabaki gabe dago txanda. Egon kortuta orain tartea, baina mugimendua da, beto olatu orain Kaboko gorriek. Atentas. Ay, caballeta, peso pro, Hitz bat badu, Mikel, zure eskuntzak euskarak hau definitzeko. Ni ikeragarri gustatzen ditena, trapalla. Trapalla da, olatua, definiziori gabe, bazter guztietatik, baborretik, estriborretik, aurretik, atzetik, ezin tankerarik hartu, brankaz edo poparean datozen, trapalla inoiz baldin bada, eguraldi trapailtsuak gaurkoa duela. Hauxe da. 9 segundo, 10 segundo hor dago tartea, Kabo eta Hondarribiaren artean. Nolatua Kabo. Kabori buruz, datu bat ere eman behar dugu, hain zuzen esan dugu lehen Tiranen aldaketa txikiak izan direla, ez ordea Kabo entrenatzailea Javier Lagozen orain arte eta gero aldatu zuten demoraldi honi begira, baina arraunlarien artean ere aldaketa asko, 7 baja joan zen urtetik eta 9 fitxaketak. Eta, hori antzematen da, eta alata guztiz ere, entrenatzailearen lana, eta ikusiko da, ea zemuz moldatzen dire. 10 segundotan dago diferentzia horretik, Gaur kalea ona, oso ona, baina baliatzen jakin dut. Ari dira. Eta aipatu behar da, adibidez, Kabok inguruko asko fitxatu dituela, Rianxo elkartetik, Txapelatik ere bai, Perillotik, hau da, epe berri bat zabaldu dutela, eta argi zuten, hainbeste aldaketa egin da, titular asko galduta, zerbait egin behartzela, eta egin dute,
eta hor Galiziarren artean goi-goia mantentzea dauen erronka. 12 segundo, berriro errekuperatu dira, 13 ere bai Hondarribiari. Begira Hondarribia, hori datorren. Kaboren uberara eta aurrean Miren Garmendiak erabat, estriborrera jarri du bosgarren kalera bezala. Olatua Hondarribiak. Aitatu behar da Kabon, badela arraunlari bat, Laura Martínez, ababorretik aritzen da, normalean, eta ontzi erdian doa gaur, lautik. Arraun lagunaken aritutakoa 2021 eta 2022an berez Ribeira elkarteko arrobikoa. Viking, 10, San, 20 de remada. Sí. Zenbara desberdin, Sí. Edu, Lau. Equipo, vámonos en dos. Maniobra ostean Hondarribiak askar jandizkio segundo batzuk, baina orain ez. Uarte parera etorrita eta zer egin du Kabo? Zer ezberdinak diferentzia. Kabo baborrera jo du eta Miren Garmendiak estriborrera. Hori da. Eta orain olatuak hobeto ari da aprobetxatzen Kabo da Cruz. Erori! Que sí! Erori! Orain txetiranek trenerua gurutzatuta. Trenerua gurutzatu. Ibaika, nola gainera. Zero kalera. Lehorrera begira. Lehorrera begira Irene del Rio, trenerua. Eta Kabok asmatu du, 16 segundoko tartearekin. Norabidearekin nire ustez, erabat. Kabo da Cruz txanda irabazteko gogoz, azken 80 metrotan sartuta. Hor dira boirokoak. Hondarribiare bai orain olatuan, dotore. Bizi asko olatu, Ikaragarria. Ara olatua, ze olatua. Kabo elmugan, Kabo, bai Kabo, 13 Gero Kabo kartu duen bera. Hor da Hondarribia, ikaragarria. 8 segundora joan da tartea, bikaina benetan, Hondarribiak 13 eta 44. Pentsatzen alduzu irailean, Miguel, olatu bat, pare honetan hartu, minutu bat eirean, Hondartzaraino. Errealitzateke hori. Begira Kaboko enposa, txanda irabazi dute, 13 eta 35 haien denbora. Oso garrantzitsua garaipena Kaborentzat. Bai, aurkari zuzenei tartetxoa sartuta, puntu honak. Hemen lanak bukatzen orain tiran. Bai, Moañakoak, 48ko atzerapenarekin, 14 eta 24 tiranen denbora. Eta atzetik gaur sufrikario bizian Errenteriako emakumeak Ibaika Arraun elkartekoa. Oso, Rut, gauza onerako. Hortxe, 28 paladan. Hortxe da, zalen txalo artean. Bai, Ibaika, minutu bat eta 20ko atzerapenarekin. 14 eta 55 haien denbora. 14 minutu eta 55 segundo Ibaikako kirolarientzat. Sufrikaria handia, esfortzu handia eginda. Bueno, iragarkietara joko dugu orain, gogoratu, Kabok markatu duela referentzia lehen txanda honetan, 13 minutu eta 35 segundo, gero Hondarribia bigarren, 9 segundora, 3. tiran, 4. Ibaika. Jokoan dagoena, Fabrika Banderaren 8. edizioa da, berehala orezko txandan, lehen kaletik Arraun Lagunak, 2. Donostiarra, 3. Tolosaldea, eta 4. Orillo. Arratsaldeon berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Donostian Kontxan Fabrika Banderaren 8. edizioa Eusko Trenlikako estropada eta lehen txandan Kabo izan da bizkorrena 13 minutu eta 35 segundo. Hondarribia bigarren, ia 9 segundura, 3. tiran 48ra, 4. Ibaika minutu bat eta 20 segundura. Eritz Hernandez, zurea da hitza. Bai, gurekin dugulako Galiziarren patroia, Natalia Tubio. Natalia, Soriona, parabéns. Qué ricasco, muchas gracias. Bueno, todavía estás con el aliento, sin poder recuperar ese aliento. No sé, cuéntanos, la calle
era buena, pero también la habéis hecho buena. A ver, salíamos con un poco de margen, entre comillas, que pues teníamos igual mejor calle, creíamos que era mejor calle nosotras, no sé si era mejor o peor, porque aquí dentro igual las condiciones están bastante más diferentes, pero fuera yo creo que estaba batidora para todas. O sea, hemos hecho un regatón, hay que decirlo, hemos fallado mucho también, pero bueno, pues hemos fallado pues igual menos que las demás y nos hemos aprovechado de una muy buena salida que hemos hecho y la hemos aguantado. Sí, porque la calle te daba para hacer una muy buena salida, pero luego había que aguantar. Hemos visto cómo en la Ciaboga, bueno, has sido un poquito segurola, digamos, muy abierta. En la vuelta, bueno, un poquito has tirado hacia babor, digamos. Hemos visto cómo tú tirabas hacia babor, Miren en Hondarribia tirabas hacia estribor. Al final, bueno, has decidido bien. No, a ver, yo creo que sí, que hemos decidido bien por eso, que en la Ciaboga un poco asegurar, porque te viene una ola que no te viene, que te tira con fuerza. Yo prefería ir a asegurarme que perder ahí segundos, quedarte enganchada, no cogerla. Yo prefería ir a asegurar y no perder la Ciaboga. Y luego el largo de vuelta, pues donde me marcaba la ola. He ido variando un poco, que me he ido un poco... depende cómo venía la secuencia de la ola, más a babor, más hacia estribor, pero bueno, he entrado más a babor y bueno, yo creo que ha salido bien. Pues nada, ahora a disfrutar, Natalia, zorionak. Es que ricasco, muchas gracias. Teleatu bio, eta orain hastear da, horrezko txanda, arraulagunak lehen kaletik, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Tolosaldea, laugarrenetik Orio, Donostiatik zuzenean, Eusko Trenligako norgehiagoka eta turraren ostean Euskal Telebistaren lehen katean ere ikusgai orain estropadak, Fabrika Banderaren 8. edizioa eta emakumeen ohorezko txanda hastear da. Lehen kaletik Arraun, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Tolosaldea, laugarrenetik Orio. Hemen Donostiarrako emakumeak joan zen urtean garaile, bai emakumeetan eta baita gizonezkoetan Donostiarra nagusi. Bai, bueno, behar bada beraiek uste baino maila apalagoan, lehenbiziko estropada hauetan, aldaketatxo batzuk egin ditu, Rufo, Zurra laugarren gora, Aizea Zaraez, Txezuzkudun Tostaldaketa, Angela Castro atzera. Tolosaldean, normalean, pasaden urten ere ia zeralaxe zen, eta urten ere, erostarbe oso aldaketa gutxiari egiten dut. Eta hemen Oriotarren eskifaia, galdoz hanketik eta bestetik udane oioz, aurten itzulitako emakumeare utzi barruan, Ibon. Bai, eta Iturraldere, bai, bigarren tostaba horrean, pasaden igandean, jokatu ez zuena. Bueno, utziak ari dira kokatzen, epailen akindutara, oraindik Arraulagunak hurbiltzeko eginkizun hortan ari da. Beste hirurak, Donostiarra bigarrenetik, Tolosaldea hirugarrenetik eta Orio laugarrenetik prest ditugu, baita Arraulagunak bera ere. Momentuz gidoilaria portatu da, favorito nagusiari kalerik txarrena eman da. Hastear da, txanda, hor dira laurak. Uztailean gaude, baina ondartzetan ez da mugimendu handirik, Ez. Neguko arropak ere ikusten dira, ugeri. Rababor! Mambabor guztiak! Ziak triburrak! Agurterdi berriro ikusentzuleok, baita Euskal Telebistan orain txirrindularitzaren ostean, arraunketa ikusteko gogo zareten guztioi. Lehen katean eta amaitu arte gaur egun albistegiarekin, bat egin arte estropadak zuzenean Donostiatik, itxasona Asiarekin, eta emakumeen lehen txandan, denborarik onena, Cabo da Cruzek lortu du, 13 minutu eta 35 segundo, ea orain ohorezko txanda honetan zer gertatzen den, gogoratu lidera Arraulagunak dela 16 puntu ditu, Galiziako bi estropadak irabazi eta gero, Tolosaldeak eta Oriok 13 eta Donostiarrak 10 puntu. Hau etira orain lanean ditugun ontziak, zailkapen nagusiko lehen laua. Arraulagunak irtera aparta, buruan jarri da, badakite gunerik hause dutela txarrena. Eta etorri gabe, estriborrera jo gabe, nola baita erabaki dute, bueno, txarraldan lehen bainen pasa dezagun. Bizi, segundu pare bat aurkariei. Orio
erabat uartearen babesaren bila, argi eta garbi. Gainera ikusirik lehen nola ibili den kabo, nola atera den kabo. Diferentzia aurreko txandarekin alderatuta da, ura azkar hautsi dala, eta hemen alderantziz 3 segundutan ditugula hor protagonistak, eta Orio estropaderemoaren beste ertzetik, uarte aldetik, aurrera eginez, eta Arraun Lagunakekin egia bat eginda. Hola nahi ere, ez zait irtera ona iruditu Oriorena, eta orain kaleari da ona egiten. Eta hor, Arraun Lagunakeko bi arraunlari bintzat, normalean lotuta joaten ez direnak, Alejandra Rios eta Neik Kariazkoe, lotuta ikusi ditugu, Eta gero aipagarria, Maria de Frutos itzuli dela, lehen ere ibilitakoa, eta hementxe da, eta, bueno, ea Etxaberen talde honek ze maila ematen duen gaur. Gaur kanpoan Piñeiro geratu da, Beatriz Galiziarra. Donostiarra, lehen urteko garailea, 6-6 segunduko galerarekin ibon. Uste baino, horra olatua. Irau da diferentzia. Arraun Lagunak, lehenbiziko kaletik, aurrea zuri-zuri duela, zanbuluka, eta berriz, 5. kaletik garbi-garbi, Orio, garbi-garbi edo garbiago. Orio branka aurretik sartu du orain, segundutxo bat, hor goian duzue, GPS bidez dugun datu sorta. Eta alare nahiko garbi bado, ontzi hori, Aizea 19-20 kilometro orduko. Estropak eta ikusten ditugunean, itxasuan, kanporantz, traineru bati, branka askotan zuri ikusten badiogu, seinale txarra izaten. Traineru hori, asko geratzen ari delaren zantzu garbi-garbia. Hemen hori jotarra. Aki frantzesek prestatu dako taldea. Luze eta garbi, Hogeita mai palada hori, Arraun Lagunak. Iru. Bueno, Uartea utzi dute atzean, eta parean ebiak, Arraun eta Orio eta Arraun, Tolosaldea ez da gehiegi atzeratu. Donostiarra bai. Puntetatik libratu ondoren ere, 0 kalea lehenbizikoa bere zikinagoa baita, beti. Bueno, Donostiarra oso atzean dela kontutan hartuz, behar bada, Arraun Lagunak hori aprobetxatuko du, maniobra ostean, Ibon. Estriborrera jotzeko. Bai. Horrolatu aldo, kanporantz. Begira, hori eta Tolosaldea ere, Tolosaldea nola hurbildu den, laugarren kalean sartuta, eta epailearen agindua horretxe bertan. Gaur Ramondaren patronista, hor begira, zelanak, Tolosaldeak, kontrankean eta Arrauna sartzeko. 1 metrora, gain gainean daude. Oraindik 500 metro luze falta dira. Begira ze tarte ederra, 5 segundo eder, Arraunek hori. Eta Tolosaldeakoen entrenatzailea Erostarbe jauna entzuteko moduan garela uste du. Zaiak egingo ditugu, joan zen urtean Kontxar egin bezala. Joan egin da orain, ze gertatu da hor, Arraun Lagunak errenta. Laiene Izagirre patu, Amondaren, Laiene Izagirre. Hor kanpokaldean, begira, 8 segundora joan da Arraunen. Nire ustez, Mikel, zikina libratu duenean, Txaso Zabalean hanka egin duela. Arraunean, zepoloke ikusten dira. Segidea ere, bai ona. Eta hor, itxasoari aurre egiteko, batio behar dira Ibon. Askotan badira nola egiteko mitoak edo topikoak edo bai, batioak putzutan behar direla. Bai, itxasoan ere, gaurko moduko giroarekin, itxasoari aurre egiteko. Este segide bat ikusten da bukaera. 2 minutuan koska ikaragarria zabatu. Ikaragarria. Segundu bat bi atzetik joatetik, batean 3 traineruko errentarekin ibiltzera. Garbi, aurre hori, begira nola, garbi. Segidan. Entrenatzaileak eta askotan. Eta begira orain, Orio eta Tolosaldearen artean, 2 segundu besterik ez. Orain Tolosaldeak metro gehiago ere egin beharko ditu, Baliz hartzeko.
noizko aliatu balizara, alako egunetan. Segi eta segi. Trainierua gainera motel doa. Eta arraunaren pasa ere gogorrago izaten da. Txani zen agindutara hori jotarrak orain, kanpokalde horretan ez sufritzen. Arraun harrigarri. Neskak! Vamos muy bajas de ritmo, gora! Bat! Entrenatzailearen mezuare. Esan dio. Bai. Frantzesek. Atrás! Begira aurre hori. Mikel. Erkidoa, navigazio ona. Bai. Tolosaldea eta Orio parekatuta. 15 segundoko atzerapenarekin. Sánchez, Taiera Martín, Danegoenaga, Laura Jaramillo. Hemen Tolosarra. Urparrasta zartu da hor barrura. Denak alterako. Ura. Vámonos! Eta horre hartu du horrein, Tolosaldeak hori aurreneko aldiz, ¡Qué buena reacción! ¡Osona! Bueno, hortxe da, balitza kanpokaldean. Ai, Belartieta, heldu egin dio ala ere. Bejon, deiola, nola heldu dion, Hortxe, giratu zina. Tolosaldea ere, eragozpen handiekin. 6 eta 59 hartu diote. Oriok aurrekalariak, lanak arrauna jontzaio. Tolosa ere oso zabaletik, Ki uste begira ze eragozpen Oriok, arrauna jontzaio. 7-8 Tolosaldeari. Hori 7 eta 12. Orain Donostiarra, ia minutu erdiko atzerapenarekin. Belartietarena, Mikel, maixulan ere ditu zait. Arrauna joaten hasi zaio, Balkandiarekin gaur, nola ekarri duen berriz. Bueno, maniobra ostean, arraun lagunakek Tolosaldeari 10, Hori 16-17. Argi Tolosaldearekin. Neskak entzuna zuten! Donostiarraren demora falta zaigu. Ez digute hori pantailan jarri. Eta GPS-ak ala ere bai, laguntza emango digu. Eta 25 segunduko atzerapenarekin orezko txandan Donostiarra. Hori 30 palada barrura. Lehen esan du, Txaniz. ¡Sinis! Dayene, estamos quitando tiempo a Raúl. Que sigan remando, dile. Ramon Erostarbe, bere patroiari esanaz, segi, denbora jandiogu. Nos llevan 8-9 segundos. Oparia, no ondo Tolosa. No te vayas más, Vente hacia la 3, Argi Mikel, 5 segundora ekarri du abantaila. Ikaragarria. Ziabogan tartea 8 segundokoa zen eta orain 5 hurbildu dira. Eta zer esan dion, mantentzeko norabidea mantentzeko esan dio Erostarbe. 4 segundora, askoz ere azkarrago dator orain, Tolosaldea, arraun baino. Oazen berriz, Ramon Erostarbe jaunarekin. ¡Ay, sigue! ¡Ay! ¡4 de Arraun, equipo! ¡Ahora! Ahí. Ongi estri horrenkekoa. Erantzun ona. ¡Ahora! Hortxe dira, Nola? Oso hurbil. 4 segundo, 2 segundo, Arraun eta Tolosaldearen artean. Leonetan ketik, estri horretik. Txasu izpuru horrez gaurrean. Orio 18 eta Donostiarra 27. Seca llevamos en nuestra calle. Vamos a... Muy bien, Layene, eso es, vas muy bien. 4 o 5 segundos de round, vamos, A 4, ahora dicen a 4. Eso es. Que peleen, hombre. Eso es. Estás en tu calle, Layene, muy bien, sigue con esa calle, Trañero bateko tartean. Bai. A 3. Layene, a 3. A 3 de round. Biziago arraunean. A 2. Eta gogortuago. A 2. Mikel. Baita esan ere, begira Arraun eta nola pasaden, Parera etorri da. Orain Arraunek. Zer da hau, ze estropada, hor da berriz ere Tolosaldea.
azkarrago dator ontzi hori. Ze burruka ederra bien artean. 33 pala da, zuloan, Tolosa. Bueno, Arraunek erantzun du, 2 segunduko koska orain. Ze estropada ederra ari garen ikusten orain. Tolosa aldea oso lehiakor, Arraun lagunak liderari hortzak erakusten. Ana, begira piba borrak. Patroiari laguntzen, Tolosaldean. Pasa Espurua eta Jone Pasti. Arraun erantzuten ordea. 2 segundora diferentzia. Olatu bat, Bai. Olatu bati. Bizi da. Eso es. Ahora, que exageren tiro nunca. Ramon Erostarbe. Azpitik entzuten duzuen. 3 segundos de Arraun. Vamos a respirar. Vamos. Aquarium equipo. Amarreko de reacción. Estropada egiten ari dira biak, Bai, Arraun ere. Arraun ere orain erantzuten. Bai, baina ginak oskorra, bai, Hor joan egintzaio pila bat, pixka bat. Aztu bil hori. Itzi bateko tartea beste olatutxo bat. Baita Tolosak ere. Donostiarrak ezin du asmatu. Atzean geratu dira. 4 segundo Arraune. Ze burruka. Olatu aurretik Arraun. Bai. Olatu aurretik. Hori asko da. Hor bestea. Bai, horrekin Arraun, begira. Azken metrotan, 150 metro. Begira solatu. Bai. Harrapatu dute momentu egokian, 5 segundora diferentzia Arraun lagunaken alde. Baina nolako lana egin duen Tolosaldeak, hori ere estutzen ari da orain atzetik, baina 12 segundora da. Begira hori orain olatua, Bai. Tolosa pasa beharrote du. Gainean dute, Arraun lagunak aurretik. Arraun lagunakek 8 segundora eraman du diferentzia. Bai, Arraun lagunak, 12 eta 54. Ea bigarren posturako Tolosak eutxi. Bigarren Tolosa, 7 segundora. Hirugarren orain hori jo, 10 segundora. Eta azken txampan baita ere, Donostiarra Arraun lagunakek hirugarren jardunaldian, hirugarren garaipena, 12 eta 54. Gero Tolosa Orio eta Donostiarra, bai Donostiarra. Donostiarra laugarren, ala eta guztiz ere, Cabo da Cruzen aurretik. Bueno, nolako buelta, ze luze ederra ikusi dugun, Tolosaldearen erasoa, Arraun lagunaken erantzuna, eta bukaera horretan, liderraren sendotasuna erakutsi du. Asko erakutsi du Arraunek, asko erakutsi du. Nik uste nuen momentu batean, Tolosaldea azkarrago zetorren, 10 segundo errekuperatu bizkio, ia parera jarri da, eta une batean bazirudien, Tolosaldeak gehiago izango zela. Hori ere badute txapeldun handiek, Ez duen daudela dirudienean, ordurantxe ateratzen dutela Andorra, erakusten dutela. Eta lehen biziko kaletik, dena esan beharra da. Bai. Egira, taldearen posa eta nekea ustuta, olako itxasoa dagoenean ezpaita erresa. Eta alde horretatikan, aritu diren kirolari guztiek merezi dute gure eskerrona eta gure bultzada. Eta hauekin batera, baita ere, Ondarroatik hori joaldera, hasieran Donostiara etortzeko asmoa ere bazuten, eta pentsa ezazue, proiektu berri horrek nolako ibilbidea itxas erronka feminista hain zuzen, eta itxasoa gurea ere bada, lelo bezala hartuta, irten dira gaur 3 trainerutan Ondarroko arraunlariak eta azenolako lehia 37 arraunlari, hilabete luzez entrenatzen jarrun da gero, eta 45 urtetik gorakoak. Gure txaloa haientzat eta gure bultzada. Hemen Arraun lagunak nagusi, Fabrika Banderaren 8. edizioa 12 eta 53, Tolosaldeari 7 segundu terdi, 3. Orio 10, 4. Donostiarra minutu erdira, gero lehen txandako garaia Cabo 5. 51, Hondarribia 50 segundora, Tiranek minutu terdi gehiago behar izan du, eta Ibaikak 2 minutu gehiago. Eta zailkapenean, orain Arraun lagunakek sendotu egin du, bere lidertza hori, 24 puntu ditu, hor da, 3 estropada jokatu eta 3 irabazi,
bigarren Tolosaldea, 20 punturekin, hirugarren Orio 19rekin, gero Donostiarra 15ekin. Hondarribiak 10 ditu, Kabok 9, Ibaika playoffeko postuan izango genuke orain 7 punturekin, eta Tiran zuzenean jetxiko litzateke, liga gaur bertan bukatuko baliz, baina Erne, ligak 16 jardunaldi izango ditu, eta 3 besterik ez dira jokatu. Dotore, ikusi duguna, ez da, Mikel? Bai horixe. Asko erakutsi digute, Arraunek ia dena ona, irtera gustatu zaiz, oso ona, gero punta parean nolabaite pasa dute, eta kanporantz libratu dutenean, libratu edo zekina, aire txikitu egin dute hori. Eta bestea, azpimarra, batez ere jarrikan emakontan. Bukaeran, nola, Tolosaldea gainera etorri zeunen, nola erreakzionatu duen. Bueno, ea zer dioten protagonistek. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin baitugu Andrea Estudio Arraunlaunakeko patroia, Andrea, zorionak. Eskerrik asko, bai. Bueno, ez guzu, lehen kale hori inork ez zuen nahi, pentsatzen duzuei egokitu zaizuenen ere, bueno, notizi txar bat bezala hartu duzuela, baina estrategia ez izan da, ze estriborrera joan gabe atera zarete, buru belarri, ez dakiz, estrategia erabili duzue? Bai, bueno, azkenen berez ez zenun nahi, eta bai, azkenen tokatzen zaizuna da, eta hortik animarko dezu, ez da? Orduan hori, ateatzeko momentuan bai pixka eta askarra zala, pero bueno, gehoia hartzen dezu lako rebote guztia, eta hor komplikatu inda. Pero bueno, ondo ikusi ea, paseoa pasata pixkat bultzatzen zuen, eta hor aprobetxatu indegu. Bai, hor behin zikina libratu dezuenean egan egin duzue, bueltan Tolosaldeak ez dutu dizue gauzak, olatuak hartzeko gaur errexe ez dago. Bai, ez, hori da, paseoa pasata geho, bai aprobetxatu degula, justo honekan referentzia Orio bat atzetik aneo, eta batean behatzi, eta izan dalo, bale, ez zehose gertatu da hemen, eta geho bai, bueltan ziagogan pixkat jugu nintzait, eta Donostiarrakin hori eman ja, eta bueno, bueltan bai, ez dut inigute, Tolosa ondo dago, fuerte dago, eta bueno, gerra emango du bai. Hor ikusten zaitut eskuekin, hor, ez dakik keinu bat egin duzu, ez dakik mina hartu duzun, ez duzun hartu? Bai, azkenen aurreko estropada bezala, bai Euskadiko txapelketan, bai Espainiako txapelketan, patroientzako estropada bat izan da hemen, eta gaur berdina, errepikatu da, orduan ja, karga hori ere bakat, eta azkenen mina. Nik badakit oso pozik zaudetela, baina biharkoan ikuste urte oso handuzula buruan, zure etxeko estropada zierbenakoa. Oraindik, Andrea, oso pozik ez dago biharkoa ikusi aurretik ez da. Hoi da, bueno, jongo geha, ateako geha irabaztera noski, eta bueno, lortzen baldin badegu, bueno, junan naiz etxea eta hor gehatu eta denboraldia bukatutzat ematea, pero bueno, a ver, bueno, lasai hartu eta bueno, urdulitasuna kanpoan utzi eta gure egin, azkenean gure hain da, ikusten da emaitzak hor daudela eta irabaztea dela. Bueno, eskuetan mina, baina bandera astentzeko indarri izango duzu, así que sorionak, Andrea. Zeo zeukiko dut, hainikan, eskerrik asko. Horretarako beti dago, gorde eta hor energia puntu bat, dudari gabe. Bihar irabazitare honena geratzen zaigo. Hori da. Liga oso aurretik eta txapelketa pasa dira, Zarauzkoa. Azkar hartu du abantaila Arraun Lagunakek eta, bueno, 2021an garaile, 2023an garaile baita ere, eta, bueno, hirugarrena bilatu nahi dute orain hemen, eta txapelketetan oso airoso, erraz nagusitu dira, eta kuarela hori konfiantza handiarekin ari da, eta horrek asko balio du. Hor banderak nola ikusten ditugun, Horrendik ere, haizea indar handiarekin. Ura buelta hartuta, Mikel, eta itxura batean, haizeak aparteko aldaketarik ez du izan. Hondarribiarrak ari dira hurbiltzen, pentsatzen dut patroien sailkapenean, alaxe da, hemen da datua, Miren Garmendiak 8 puntu ditu, Magi Retegi Ibaikakoari 7 puntu, Natalia Tubiori 6. Esan beharra daukat, Mikel, gaurko 4 patroirik onenak izendatu dituzte lehenbiziko txandako 4. Ibon, entzuten aldia. Horrelaxe, horrentziko dut urte osa daukagu, honen inguruan jarduteko.
Lankideok entzuten aldia. Bai, aurrerari. Ba, Ibon, datu hori eman duzula, oraintxe untzia usten ari zen momentuan Andreak ironikoki galdetu dit, ea gaurkoan zenbat puntu ematen didaten. Ez dago eroso patroia azken jardunaldietan jaso duen puntu kopuruarekin, eta esan bezala, txalupa usterakoan, aipatu dit niri begiratzen, ea gaurkoan zenbat puntu ematen didaten. Ba, pasaden asteburuan Galizian patroirik punturik gutxien bildu zituena, eta gaur oso esanguratsua iruditzen zait, lehenbiziko txandako lau ontzietako patroiak izendatzea, puntu gehien eskuratu dituz. Euskal Irrati Telebistaren elastikoa da, emakumeen ligan, Euskotren ligan, patroirik honen arentzat, eta Borja Rodrigo, gako presidenteak eman dio, Miren Garmendiari, miren horrela ikustea ere albiste ona da. Garmendiari esertxurekin. Bai. Izan zuen gora bera, gainera, horra atzamar bat dantzan izan zuen, eta oso rekuperazio azkarra, rekuperazioa ez da berez etortzen, sufrituta eta lan eginda, eta hor da, Hondarribia baita ere, bere sariarekin posik, eta egia zan gaur patrontzarako eguna izan da, eta lan benetan haundia egin behar izan dute patroiek lehia honetan. Guazen norabideak aztertzera dida batean, emakumeen jardunaldi honek ekarritakoa, Ibon, aizeak, arraun lagunak. Begira arraun pixka bat bai, joan da, ies egin dio, Tolosaldea, Estrigorraldera une batean, Oriore bai. Nola joan den, Estrigorraldera. Hemen bigarren luzea. Tolosak, bera, pixka kontrakoa, nola etorri den ez lehenbiziko kaletik arraun lagunak, hori lehenbiziko kaletik arraun lagunak nola etorri den, Estriborraldera bezala, eta Oriok egin du luzerik azkarrena, Baborrera etorri. Patroien zailkapena gogora dezagun, Miren Garmendia izan dugu liderra, baina 19 puntu hori da datua, Miren Garmendiak 19 puntu, Natalia Tubiok 16, eta hirugarren tokian Maider Etxaniz eta Maile Erretegi 13rekin. Eta liderra doan arraun lagunakeko patroia Andrea Astudillo, bihar bere herrian arituko dena zuzen ere Zierbenan, 7 punturekin, ea bihar usta hobeagoa biltzen duen, banderei dagokienez, ezin da hobetu, orain arte lortutakoa. Irutik iru. Hor da, arraun lagunak, Juan Mari Etxabek prestatutako eskifaia. Arraunketa, Eta denboraldi paregabea egiten ari den. Eta bestetikan, zaplastekoa, horrela esan beharko dugu, lehen urtean garaile izan dako Donostiarrarentzat. Argi eta garbi, eta ikusten da, hiru estropada, jokatu ostean, Donostiarrari, nolabait ere arrankatzea kostatzen ari zaiola, edo bestera batea esan da, txandakideen mailatik behera, puntutxo bat behera momentuz badagoen. Euskotren Ligako liderra arraun lagunak da, eta arraun lagunakeko eskifaia hortxeari da orain gozatzen, ospatzen, eta jakina bandera ere bilduko dute. Ordu erdi bateko tartean zenbat gora bera, zenbat bizipen, zenbat sentsazio. Bai, 10 minutuan, 11 minutuan, estropadak iraunduen 11 minutuan ere, Bandera eskatzen dut, Hori da eskatzen dut. Txe daukate ba? Isabel Busto Andereak, fabrikako presidenteak. Saria, bandera preziatua, arraun lagunakeko patroiari, Andrea Astudillori. Emairuko esan baldugu, Mikel? Noski. Baborroean, Xuban Euribarrena, eta ondoren, Lucia Kanal, Maider Bero, Maria de Frutos gaur, Lorea Txabe, Marlarrea. Belarti eta aurrean, Tastriborrean, Jaran Milo, Udan Egoenaga, Naiera Martin, Ane Sánchez, Alejandra Ríos, eta Neika Iazu. Hauek gaur garaile izan direnak eben, haien hiriburuan, eta orain arraunak oian dituztela, utziko ditugu, eta hemendik aurrerako guztiak Eusko Label Ligako 3 txandak eskaintzeko
erabiliko ditugu energia guztiak eta zaleen arnasa orain berehala sentituko dute berriz arraun lagunakekoek, arraunak goian dituztelarik, bandera dotorea ere astinduz, Andre Astudillo. Zorionak, Donostia arraun lagunak, Garaine eta lider Eusko Tren Ligan, orain iragarkiak berehala Eusko Labe Liga.